Gaur, rekainaren laua, emaiaren eguna dugu, eta hori dela eta Alfer Bizkaiak egitaldi ugari antolatu ditu gaur Bilbon. Bizkitzaren aldeko martxa esaterako, baina ez da antolatu duten gauza bakarra. Maialenek, kontatuko digu gehiago. Manifestua irakurri dute maien omenez, eta gero berreun eta berrogeita bederatzi pusika bota dituzte Bilboko zerura. Izan ere, berreun eta berrogeita bederatzi trasplante egin zireniaz, hemen. Zu, trasplantatu azara? Bai, duela gitzi gainera bilabete eta ba, orain ja egiten dut bizitza normala. Ze trasplante egin dizute zuri? E, giltzurrunekoa. Eta adibidez ez dakite, jendeak jakiteko zer da, adibidez lehen ezin ez zenuen egin eta orain bai edo? Ba, ibez, egon bar nintza janari dana uretan sartzen, e, prestatu baino lehen, ba, e, fosforoa daukanez eta bakentzeko. kentzeko, eta orain ja ez dut hori behiratu behar. Zal, nazgun kanpora bazkaltzera, E, adibidez e, kirola egin, bezin nuen no, askorik egin, ba espahan, eta orain ja, ba, gitzinaka, gitzinaka, azten az, kirola egiten, be bai. Bai, egien bat niretzako janariana. <laughs> janariana. Hori da gehien eskartzen duzuna. <laughs> bai, danetari... danetari jatea eta ez egotea dana behiratzen. Bizitza berri bat hasten orain? Bai, bai, bai. Gaso gaudenei e, transplante bat e aldatzen digu bizitza, o sea, hori da berri izastea bezala. Eta egun honetan ba, gauz e, danak eskertzen. Emaile guztiei eskertzen, asta Ba, hori da, hori da. Eta Et ez dakitzein dezakei jendeak laguntzeko hontan. Ba, justo aste honetan da Euskarri eta Maiak leku ezberdinetan, eta horre ematen dugu informazioa, eta nahi badabe e, donante txartela egin, be bai, aldabe egin. Zuk bat duzu emaile txartela? Bai, Ia, ja, erakutsi, erakutsi. Baina, kontua da, e, baita txartela izaterekin bakarrik ez da nahiko, ez? Familia jakitu egon behar da. Bai, azken itxak familia dauko. Osea, azken finean zuk nahiz eta txartela izan, iltzen zarenean azken itxak familia dauko eta berak erabakitzen du eman edo ez eman. Amaitzeko bizitzaren aldeko martxa egin dute ertillatik kasilda parkera emailearen egun honetan. Bilbotik maialen egile hor Euskal Herria zuzenean.